Bai. Iker Galarzarekin hasiko gara. 10 urte zituela ikusiko dugu. Orain hasi da, baina ez da gehiegi aldatu. Zein sari daramatzazu, eh? Bizikleta bat, bi kanpin, bai? Poltsa, radiokaseta eta monopatin bat. Zu haundia egindakoan Dondonki Kilikoneko aurkezlari izango altzinateke? Gustoa. Bai, gustatzen zaizu telebistan aurkezten aritzea, bai, eh? Bueno, ba, bagizu, eh? Gehiagoren gogoz geratu gara, ezta? Ba, ikus dezagun beste famatu bat, txikitan. Aurkez ditzadan gure gaurko konbidatuak, bost urtetako mutiko eder eta itxuraz behintzat, jator hori, ez da gini bihurri xamarrezten izango hori bera kontatuko digu gero. Antzeman aldio zuen orden irudiko mutikoa? Batzuek bai, besteok ez. Lasai, oraintxe jakingo duzu eta. Hemen daba gurekin, Aimarri digoien, justo altzaude. Bai. Eta hobeto ama onduan daukazulako edo bakarrik hobeto? Bagarrik hobeto. Bai? Bai. Bagarrik hobeto? Bai. Ez da gini, movimentu desente dauka, zera, pixaliak. Bai. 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 Ba, sei lasai komunia, Aimar. Neronek enduko dizut. Lasai da, torri. Eta segi dezagun guk gure kontutan, lasaitu deia mutikoa. Nolako pozak emango dizkigun atal honek. Euskal famatuak prestatu zaitezte, urrengoan beste batzuei tokatuko zaizu eta. Arratsaldeon. Nintzen baita bertsolaria, 20 urte dituzu? Bai. Musika arrasara? Bai. Eta bertsolaritzaz gain eskolanak egite duzu gustuko. Bai, denpori dekotelin eta horretan ibilkenaz. Ia, honintza. Bertsolari bat izateko parranda saliz, berda? Ez da derrigorrezko baldintza bat, baina, bueno, on, ba, ez dakit nik beti esan dut ni adibidez, ba, tabernetako eta txosnetako eta goizaldeko bertzulari jena zela, eta hori ez dakit, igarten da, ez, gure artina asko gauze, plazagitxien jarren horretan. Onintzan, bizkaiko txapelketarako eta berez... Kazetaritzako hirugarren mailan zegoen onintzan baita. Honek ere Iker Galarzaren antzera argi zuen telebistan lan egin nahi zuela. Zer esatera iritsi nahiko zenuke? Kazetari hon bat? Edo bertsolari hon bat, edo biak, edo... Ez dut bat aukeratuko ze bisimo de buelta pillo emoten deuz. Igual bizek, bizek izena idotela esango dut, ez? Euskitze behor sasoi baten egon zan bizetan, bai. Eta, bueno. Oso ondo nintza, jakin egin behar da erreferenteak egoki aukeratzen. Euskitzek indartsu hasi zuen ibilbidea. Gogoratzen altzarete albistegiak aurkezten zituenekoa. Osakidetza auziari buruz ez dugu aspaldian hitz egin, eta aipamen txiki bat egin beharrean gara gaur. Hain zuzen ere, Osakidetzako azterketetan ustez iruzurra egin izanagatik zabaldutako sumarioa... Gazte gazte eta serio-serio gure, Xavier.